Hau pakaizo, bideo honetan trigonometriako besteriketa bat egingo dugu, kasu honetan arrazoi trigonometrikoak haien artean erlazionatu eta kalkulatuko ditugu. Ariketak esaten digu, sinu alfa berdin 0,2 dela. Ez dakigu zein den alfa, baina esaten digute bere sinua 0,2 balio duela. Eta eskatzen digute kalkulatzeko alde batetik kosinua, angulu berdinarena eta tangentea. Horretarako gogora ekarri behar dugu, badaudela erlazio trigonometriko batzuk oinarrizkoak direnak, adibidez hau, vale? Sinua eta kosinua haien artean erlazionatzen dituena, vale? Eta beste bat baita ere ekarriko dugu gogora, tangentea kalkulatu ahal izateko, vale? Hauek izango dira erabiliko ditugun bi ekuazioak. Vale. Lehenik eta baina hasiko gara ikusten dugunez, hemen sinua eta kosinua haien artean erlazionatzen dira. Horrek zesan nahi du, sinuaren balioa baldin badakigu kosinua lortu dezakegula, edo aldrebes, kosinuaren balioa ematen baldin badigute, kapasak izango garela sinua kalkulatzeko. Eta kasu honetan tangentearen honetan behar ditugu sinua eta kosinua tangentea kalkulatu ahal izateko. Vale, hasiko gara kalkulatzen kosinua lehenengo, honi dituko diogu lehenengo ekuazioa, eta honi bigarrena. Vale. Lehenengo ekuazio erabiliz, ze jarriko dugu, sinu alfaren lekuan zuzenean 0,2 jarriko dugu. 0,2 karratura, gehi kosinu karratu alfa izango da bat. 0,2 karratura egiten balin badugu, horrek emango digu, kalkulagailuarekin egin dezakezue, 0,04 gehi kosinu karratu alfa berdin bat. Vale, orduan, hau eramango dut ona, eta orduan geratuko zait. Kosinu karratu alfa berdin bat ken 0,04. Hau da, kosinu karratu alfa berdin 0,86. Hortaz, kosinu alfa izango da, erro, gauzatxo bat, hemen plus minus, izatez biak jarri bar dira. Baina lehenengo ariketa hauetan bakarrik arituko gara lantzen lehenengo kuadrantean, hortaz sinuak eta kosinuak positiboak izan bar dira, eta ez gara problema gehiagotan sartzen, bale? Baina trigonometria aurrera egin ahala, ikusiko dugu emaitza negatiboak baitere onartu daitezkela. Momentuz, hasten ditugu. Kosinu alfa erro 0,86, honek ematen digu, kosinu alfa berdin 0,88. Hemen borobildut bakarrik bi zenbakian martar izatera arte, bale? Beraz, kosinu alfa izango zen emaitza hau, bale? Eta bigarren ekuazio erabiliz, tangente alfa izango zen sinua, datu bezala mandigutela, 0,2 zati 0,88. Oraintxe bertan kalkulatu duguna. Egiten dugu kalkulagailuarekin, eta ematen du 0,2 tatata, borobiltzen baldin badugu, bi zenbakia martar izatera arte bakarri, 0,2 zera ematen dugu. Hau izango zen, tangente alfa. Eta beraz, ikusi dugu, nola, sinua ematen diguten, kosinua eta tangentea, modu oso erraz baten egiten dugula. Baita ere, hasierako ariketa honetan, kosinua ematen baldin badigute, modu berdin-berdinean lortu alditugu. Baina ikusiko dugu, ematen diguten datua tangentea baldin bada pizkatxo bat aldatzen dela, justu hurrengo bideoan egingo duguna.